Maria ikastetxean lan egiten dut, 20 urte daramatzat, A ereduko ikastetxea, hain ikusten zuen, 100 urte, Mendurrena pasaren urtean izan zen, A ereduko ikastetxea, azkeneko 15 urteak salbu, non B eredura pasatu garen normalkuntza, Libarri programa, hor murgildu ginen, eta erabaki asko hartu dira oso onak, baina hartu den erabaki onenetariko bat izan da antzerki-hizkuntza. Eta guk antzerki-hizkuntzan gure helburua ez da hori. Gure helburua da ikasle guztiak garrantzitsu sentitzea, eta garrantzitsu sentitzen diren neurrian, hasten dira, sartu alditugu prozesu horretan, erratzeko aukera daukazu, erratzeko baimena daukazu, eta ni baimena ematen dizut, eta zuk zeuk zeure buruari ere onartu behar diozu, gaina honei gainatu behar diogu, ze adinarekin ari garen, osea, 15 urte, menperatzen ez dudan hizkuntza baten, eta gaina, eurek ulertu arte zer dan antzerki hizkuntza, segari, berak ez du esan fenomeno bat dela. Orduan, berako oso ondo plazaratzen du lehenengo gunetik, hori. Antzerkia sartzen dena klasean lehenengoa bera da. Agaro, ikasleek hasten dira. Hola, tío, está pirao. Horretatik pasatzen dira, lore sorta bat oparitzea kurtsu gaerako emanaldian, ez? Pasadizo bezala, behin presentzia gehien eduki zeuena antzeslan batean, izan zan hain zuzen ere, antzerkian espezituki parte hartu betzuen ikasle bat. Bera esan kapaz, gero uste dut kameotxo bat edo izeuela, baina esan kapaz olan parrafada botateko danon aurrean, eta guk errespetatu genion berak egindako aukera, gidoia eure sortzen dute, ze proiektu moduan prestatzen dugu plastikan, datorgari, baina euskera eta gorputz hezkuntza eta tutoretzatik, lauretatik lantzen da. Orduan gidoia euskara arloan prestatzen da, zuzenketa gramatikalak eta bar. Duren asteburua, duren eguna oso lotuta dago. Orduan, karo, ni nahi dut garrantzitsu sentitze ikasleak eta nahi ditut ezitu bai. Orduan, batzutan egon dira kontzezioak, reggaetoia agertu da, inoiz, antzeslan ematean. Gure gustoka izan ez arren, eta landu dugu zergatik guri zaigun gustatu. Hor sartzen da tutoretza, hor sartzen da gari, bai. Orduan, horregatik inotxuet, prozesu antzerki hizkuntza ditzen da, nahi guztot antzerkia eta hizkuntza, baino globalagoa dela. Bai, niretzako pena bakarrik urte baten izatea. Bidai pertsonala da, hasieratik ikasle horiek ez dakitenak edo ez direnak ausartzen eta gero badoa urratsak ematen. Bidai individualak talde bidai bat sortzen du, emanaldia ez da gure helburua, ondorioa da.